Kaixo, zientzia eta teknologiako gaiak iruditan kontatzea ez da erraza. 5 minutu baino gutxiagoan egin behar bada, are gutxiago. Eta emaitza zorrotz interesgarri eta entretenigarria lortzeko gogotik saiatu behar da. Aurtengo On Zientzia bideo lehiaketan parte hartu dutenek erronkari heldu zioten. Eta aste honetan jasotako lan guztien artean onenak zeintzuk izan diren iragarri dugu. Bideo saridunak ikusi nahi, has gaitezen! Beste urte batez eta badira 15 dagoeneko, Elhuyarrek eta Donostia International Physics Centerrek antolatutako On Zientzia bideo lehiaketaren sari banaketa egin da Donostiako Tabakaleran. Sormena eta zorroztasun zientifikoa uztartu eta lehiaketara aurkeztu diren lan interesgarrienen egileak bildu dira ekitaldian. Euskaraz, ingelesez zein gaztelaniaz, zientzia gai oso anitzak jorratu dituzte. Eta guztiak On Zientziaren webgunean ikusgai daude. Zientzia gizartera hurbiltzea baita lehiaketaren helburua. Horretarako aukeratutako bidea da bideo labur eta originalen ekoizpena sustatzea. Tira, arratsalde on, ongi etorri On Zientzia bideo lehiaketaren sari banaketa ekitaldira. Aurtengo berritasuna kuantikaz diharduten bideoen kategoria da. Izan ere, 2025 zientzia eta teknologia kuantikoaren nazioarteko urtea izendatu dute eta On Zientziak bat egin du izendapenarekin. Aurten, zientzia eta teknologia kuantikoan urtea izanik, mundu mailan ekimen ugari ari dira bultzatzen, eta D I P C-k ere Donostian, hainbat hitzaldi, erakusketa eta jarduera bultzatu ditu, eta On Zientzian ere, horrek islada izatea nahi genuen, eta Basque estrategiaren laguntzarekin, kategoria hau proposatu dugu aurtengo ediziorako espreski. Gainera, bai Donostian eta bai Euskal Herrian kuantikaren ikerketak pisua izan du, baina azken urteotan pisua irabazten ari dela ikusita, guk ere hor egon nahi genuen eta hor egon behar genuela pentsatzen genuen. Kuantikako bideo onenaren kategorian hainbat bideo lehiatu dira, baina epaimahaiak erabakia argi izan du. Izan ere, bideo irabazlea originala da, eta kafetegi batean gerta daitezkeen egoerak erabili ditu kontzeptu abstraktu eta zailak modu ulergarrian azaltzeko. Felicitats, Enric. La superposición cuántica es uno de los fenómenos más extraños y famosos de toda la física cuántica. En la vida cotidiana, casi todo es simple. Este café está aquí y no en la otra punta de la mesa. De igual manera que yo estoy vivo y no muerto, ni mucho menos las dos cosas a la vez. Pero en la física cuántica las cosas son más complicadas. Y, aunque el gato de Schrödinger está muy bien, hoy no vengo a hablarte ni de gatos vivos ni muertos, sino de cómo la superposición cuántica es igual a elegir entre un croissant y un chocolate con churros. Imagínate la siguiente situación. Son las 8 de la mañana y no hay nada que te apetezca más que algo dulce para empezar el día. Vas a Quantum Café, tu cafetería de confianza, y te pones al final de una larga cola. ¿Qué elegirás? ¿El croissant o el chocolate con churros? Desde este momento, la probabilidad de que elijas uno u otro irá evolucionando. A lo mejor ves un croissant de otro cliente y tu decisión se inclina un poco hacia escoger el croissant. O te llega el olor del chocolate con churros y tiras más hacia él. La probabilidad de escoger cada uno irá fluctuando, cambiando, de manera casi aleatoria. Esto es exactamente lo que le pasa a las partículas subatómicas, como los electrones. Pero en vez de pasarles con una elección entre un croissant y un chocolate con churros, les pasa con cualquiera de sus propiedades: velocidad, posición o incluso spin. Por ejemplo, un electrón no está en un sitio concreto, sino que tiene diferentes probabilidades de estar aquí, aquí o incluso aquí. Y claro, estas probabilidades también cambian de manera aleatoria, lo que se llaman fluctuaciones cuánticas. Pero entonces, ¿cuándo se decide dónde está? ¿Está siempre en esta nube de probabilidades? Volviendo a nuestra cafetería, la decisión final entre croissant y chocolate con churros se tomará exactamente en el momento de pedir. Es decir, cuando el dependiente nos pregunte, ¿qué desea? En ese momento exacto, la decisión colapsa y o bien pides el croissant o bien pides el chocolate con churros, sin medias tintas. Es como si giráramos una ruleta que tiene representadas las probabilidades de justo antes de que el dependiente nos pregunte, y la opción que salga de esa tirada aleatoria es la que pediremos. Pues con electrones lo mismo, pero en vez de que un dependiente le pregunte qué quiere, lo único que hacemos es observarlo. Solo por el hecho de mirarlo, obligamos al electrón a que defina dónde está. Lo obligamos a tirar de la misma ruleta que antes. En los dos casos hemos pasado de tener diferentes posibilidades con cierta probabilidad cada una a saber exactamente qué pediremos o dónde está el electrón. Esto se llama colapso de la función de onda, y la función de onda no es más que esta nube de probabilidades que tiene una propiedad. Pero ojo, porque aunque al observar forzamos que algunas propiedades se definan, hay otras de las que perdemos información. Es el caso de la posición y la velocidad. Si sabemos muy bien dónde está el electrón, no tendremos ni idea de a qué velocidad se mueve. Y al contrario, si sabemos muy bien a qué velocidad se mueve, no estaremos ni cerca de saber dónde está. Es como si, al llegar al mostrador y decidir que quieres un croissant, de repente no supieras si vas a pagar con efectivo o con tarjeta, solo por el hecho de haber escogido el croissant. Puede parecer ansiedad social, pero no tiene nada que ver. Esta cosa tan rara es el principio de incertidumbre de Heisenberg, otra de las reglas más famosas y extrañas de la física cuántica. No es que no sepamos medir bien, sino que las propias reglas del universo no nos permiten saber estas dos cosas a la vez. La próxima vez que vayas a pedir un croissant, ya lo sabes. Aunque a nuestra escala la superposición cuántica sea completamente indetectable, tu indecisión puede ser más cuántica de lo que parece. 18 urtetik beherakoek egindako bideo onena berariaz saritzen da Ontzientzian. Ubai Moll Ruiz gazteak egindako Platano erradioaktiboak lanak irabazi du aurten. Ubaik ezin izan du sari banaketa ekitaldira etorri, eta bere amak jaso du saria bere izenean. Epaimahaiaren ustez, bere lanak kontzeptu ezberdinak ongi azaltzeko gaitasuna du, estetikoki koherentea da, eta hasieratik bukaerara osotasuna du. Goazen euskarazko bideo onenaren saria banatzera. Euskarazko bideo onenak ere saria izaten du. 94tik 60 lan aurkeztu dira euskaraz aurtengo ekitaldian, beraz, gehiengoa izan dira eta oso kalitate onekoak. Epaimahaiaren hitzetan, kategoria honetako irabazleak zientziak aurrera nola egiten duen erakusteko gaitasuna izan du, deskartatutako hipotesien balioa ikusarazten duelako. Neptunotik harago, eguzki sistemako eskualde urrunen eta ezezagunenetan, gure ulertzeko gaitasuna desafiatzen duten gorputzak dabiltza orbitatzen. Horien artean, muturreko objektu transneptuniarrak nabarmentzen dira. Objektu horien kokapen orbitala dela eta, jakin-min handia eragiten duen hipotesi bat planteatu dute. Oraindik aurkitu gabe dagoen planeta baten existentzia, 9. planeta. Muturreko objektu transneptuniarrak oso orbita luzeak eta eszentrikoak dituzte. Eta ekliptikaren planoarekiko inklinazio esanguratsuekin. Litekeena da planeta hipotetiko horren grabitazio eraginak milioika urtetan zehar gorputz horietatik tiraka aritzea, haien ibilbideak luzatuz eta muturreko inklinazioak sortuz. Aparteko perihelioa eta Lurraren masa baino 4-8 aldiz handiagoa duen planeta berri batek azal dezake portaera hori. Halakorik balego, 10.000 eta 20.000 urte artean beharko lituzke Eguzkiaren inguruan orbita bat osatzeko. Bereziki interesgarria da Ceneos 14 meteoritoaren ibilbidea. Simulazioetan 9. planeta aurki daitekeen zeru eskualdearekin bat dator. Xehetasun honek astronomo batzuk ideia liluragarri eta ausarta proposatzera eraman ditu. Balizko planeta honek bere grabitate biziarekin meteorito txikia desbideratu eta azeleratu ahal izan zuen Lurrera eraman zuen bidaia batean. Gure planetarekin talka egin aurretik eguzki sistematik ihes egiteko behar den abiaduraraino bultzatuz. Hala ere, zientziaren historian azkenean baztertu egin ziren hipotesi sendoz beteta dago. Vulkanoren kasua esanguratsua da. Le Verrier astronomoak 19. mendean Merkurioren orbita anomaliak azaltzeko proposatutako planetarena. Urteetan zehar astronomo asko planeta honen bila ibili ziren, baina ez zen inoiz aurkitu. Azkenik, Merkurioren orbita anomaliak Einsteinen erlatibitate orokorraren teoriari esker argitu ziren. Planetaren existentzia ez da ziurra, zientziak zorroztasunez aztertzen duen aukera bat baizik. Aukera hori onartzea edo baztertzea ez da sinismen edo intuizio kontua izango. Froga zehatzak metatzearen ondorioa baizik. 9. planetaren bilaketa erronka ikaragarria da. Haren muturreko distantziak detektatzea ikaragarri zaila egiten baitu, baita potentzia handieneko teleskopioak erabilita ere. Etorkizunean detektatzea lortuko balitz, eguzki sistemari buruzko gure ikuspegia aldatuko lukeen aurkikuntza baten aurrean egongo ginateke. Eta aurkitzen ez bada, ikerketak gure eredu astronomikoak hobetzeko eta gure miaketa teknikak hobetzeko balioko du. Mugikor bat nahikoa da zientzia dibulgazioko bideo on bat egiteko? Ez. Egia da, gaur egun edozein mugikorrek kamera ona duela. Horrek asko erraztu du ikus-entzunezkoen ekoizpena. Baina grabatu ez ezik, beste lan asko egin behar dira ondo dibulgatzeko. Gaia ezagutu behar da, argi eta zorrotz kontatzen jakin behar da. Ikuslearen arreta mantentzeko gai izan behar da. Ikus-entzunezko hizkuntza intentzioz erabili eta batez ere jakin-mina pizten duen istorio bat kontatzeko gai izan behar da. Beraz, kamera bat eskura izateak ez zaitu dibulgatzaile bihurtzen. Garrantzitsuena ez da tresna, edukia baizik. Honenbestez, On Zientzia bideo lehiaketaren dibulgaziozko lan onenaren beste saria, 1.500 euro eta klaketa jasoko duen lana hauxe da. Etorkizuna gaur Unai García López egilearena. Lehiaketako kategoria nagusiak dibulgazio bideo onena saritzen du. Aurten bi bideo puntutan berdinduta geratu dira, ados. Eta horregatik, sari nagusia bi lanen artean banatzea eta ex aequo ematea erabaki dute. Horietako batek, euskaraz, adimen artifizialari buruzko gogoeta egin du. Gai honen inguruan gehien Ba erakartzen dauena da tresnaren erabilerak, osea, tresna baino, adimen artifizialarekin egin daitezkeen gauzak. Osea, adimen artifizialak eta sorkuntzaren alderdiak badu niretzat horrelako erlazioa ordenagailuak dituztelako hor komun. Eta, bueno, oso txikitatik eduki dut ordenagailua lagun, bai bideoak editatzeko edo musika sortzeko, eta beti eduki dut kutsu sortzaile hori. Duela 4 urte, lehiaketa honetan bertan eta Elkandora honekin, adimen artifizialak etorkizunean gure errealitatea hankaz gora jartzeko zuen ahalmenaz hitz egin genizuen deepfakea aurkeztuz, bideoetan aurpegiak ordezkatzea errazten zuen tresna hura. Kontuz ibili beharko gara jada ezin garelako fiatu pantailaren bestaldean dagoenaz. Argi dagoena da etorkizuna atarian daukagula. Etorkizuna atarian deitu genion bideoari. 4 urteren ostean esan genezake etorkizun hura iritsi dela jada, eta ustez baino izugarriagoa dela. Deepfakea momentu hartan adimen artifiziala erabiltzen zuen iruzurrerako tresna ahalmentsuena izan zitekeen. Gaur, ordea, gure pantailak gainezkatzen dituen askotariko bakarra da. Deepfakeak zuzenean egin daitezke orain, bideo deietan erabiltzea ahalmenduz eta iruzur modu berriak sortuz. Imajinatzen dugun edozer gauzaren irudi edo bideo faltsuak sor ditzazkegu hitz gutxi batzuk idaztearekin soilik. ChatGPT bezalako tresnak erabiliz irudi horien inguruko berri bat asmatu eta sareetan sinesgarritasuna eman. Adimen artifizialarekin gaiztakeriak egiteko moduak hazten dijoaz egunak pasala, eta hala erakusten digute medioek ere jazarpen kanpaina sutsu baten bidez. Etengabe josten gaituzte adimen artifizialaren erabilera maltzurrak aditzera ematen dituzten albisteekin. 10 adingabe identifikatu dituzte Extremaduran adimen artifizialarekin egindako biluzien egile gisa. Polizia Nazionalak voice hacking-ari buruz ohartarazi du. Zure senide eta lagunen ahotsak klonatzen dituen iruzur berria. Adimen artifizialak 400.000 lanpostu suntsitu ditzazke Espainian hurrengo hamarkadan. Adimen artifiziala ez da klima aldaketaren kontrako erantzuna, arrazoia baizik. Planetaren energia kontsumoa handituko da 2030ean bikoiztu arte. Eta honen ondorioa? Estatuko 5 pertsonetatik batek adimen artifizialari beldurra dio. 27,7ak ziurgabetasuna sentitzen du, eta 21,3ak kezka. Positibo gutxi batzuk, ordea, optimismoa 6,7 batean eta 2,7 batek konfiantza. Argi dago, eta hala egiaztatu digute. Adimen artifiziala arma bat da. Engainurako eta masen kontrolerako sofistikatuena, eta edozein abusurako gai dena. Baina sekretu bat kontatuko dizuet. Tresna hauek biztanleriaren zati handi baten eskuetan egotea, tximino bati metraileta bat ematearen antzekoa da. Eta honekin zer esan nahi dut? Ez da tresna, baizik eta nola erabiltzen dugun. Ikus dezagun adibide erraz batekin. Mailuak mendeak daramatzate gure artean, eta haiei dagokiela behintzat gai gara erabilera on eta txarrak bereizteko. Adimen artifizialarekin, ordea, hezigabe hutsak gara oraindik, eta normala da gauzak hasiera honetan bere onetik atera izana. Azken finean, oso ondo saldu digute iraultza berri hau, baina pentsatu duzu nola iritsi garen hona? Noiz idatzi zenuen testu bat azkenekoz, ChatGPT-ren laguntzarik gabe? Noiz marraztu zenuen azkenekoz, promptik erabili gabe? Eta testu bat osorik irakurri, laburpenik eskatu gabe? Edo etxeko lanak zure kabuz egin? Txori txiki baten antzera dena murtxikatuta nahi dugu. Erraz eta azkar, bizi garen garaian ez baitugu galtzeko unerik. Eta adimen artifizialak horixe bera eskaintzen digu. Segundotan sortzen ditu kuadroak, esfortzurik gabe konposatzen ditu melodiak eta zehaztasun kirurgikoz idazten du. Baina non ote geratzen ari gara gizakiok? Hasieran denbora aurreztea txalotzen genuen. Orain, ordea, norberaren iritzi eta gaitasunen atrofia ikusten dugu. Eta honek teknologia honenganako dependentziara eramango gaitu laster. Lilura teknologikoa, itxuraz kaldegabea, pixkanaka gizaki egiten gaituena higatzen ari da. Dena akatsgabea, dena sintetikoa, dena makina. Dena zoragarria da, galdetzen diozun arte. Non dago akatsa? Ustegabeko bideak irekitzen dituen estropezu hori, genialtasun baten sinadura den pintzelkada baldar hori. Akatsik gabe produktu antzu bihurtzen ari gara. Baina adimen artifizialari uko egitea ez da irtenbidea. Pintzel batek margolaria baliogabetzen ez duen bezala, tresnak gure aukerak zabaltzen ditu soilik. Gakoa da, bidezidorrik gabe sortzeko erronka onartzea, prozesua zein errorea dastatuz, Begirada heztea, benetakoa eta sortua bereizteko, eta giza hotsari berriro ere protagonismoa eman. Adimen artifizialak gure imperfekzioa aldarrikatzera bultzatzen bagaitu, ezkutatu beharrean, benetako oreka aurkituko dugu. Gure berezitasunaren zerbitzura dagoen teknologia, eta ez alderantziz. Amaren sabelean umea nola osatzen den azaltzen du sari nagusia jaso duen beste bideoak. Epaimahaiaren hitzetan, bizitzaren konplexutasuna azaltzeko gai izan da oso modu eraginkorrean, eskulanen bidez eta oso ongi konbinatutako baliabideekin. Me debatí entre la investigación, dar clases en un instituto, pero este mundo en el que se puede comunicar la ciencia de una manera creativa es lo que más me llama. Sí, la primera vez, aunque desde que éramos pequeñas, pues él nos ha ido contando muchas cosas de ciencia y nos gustaba mucho. Muy guay, muy divertido y pues hemos aprendido mucho con el vídeo que hemos hecho, además de un tema pues que era muy interesante. Uste dugu badakigula nola sortzen diren umeak, baina azaldu ohi digutena da nola sortzen den lehenengo zelula. Zer gertatzen da hurrengo 9 hilabeteetan? Gaur embriogenesiari buruz hitz egingo dugu. Milioika zelula jaio, bidaiatu, espezializatu eta sakrifikatzen diren prozesuari buruz. Zelula horiek giza adimen konplexu bat sortzeko gai dira. Jaiotzeko unean haur batek milaka milioi zelula izan ditzake. Horretarako zelulak ugaldu egin behar du, bere DNA kopiatu eta erdibituz. Prozesua behin eta berriz gertatzen da, bi zelulatik 4, 4tik 8 eta abar. Laster itxura hau izango du eta morula deituko diogu. Lehen astean falopioren tronpatik umetokiraino bidaiatuko du, eta han amak mantenugaiak eman ahal izango dizkio, eta blastozito bihurtuko da. Zelula geruza horretan ildo bat agertuko da, eta bertatik jaisten diren zelulak aldatu eta sandwich moduko bat osatuko dute. Gero itxi egingo da hodi bat osatuz. Gure gorputzak 200 zelula mota baino gehiago izan ditzakeen arren, funtsean 3 eremuko tubo bat da. Kanpoaldean azala, azpian giharrak, hezurrak, odola eta bar, sakonenean digestio eta arnas aparatuak. Eta nondik ateratzen dira garuna, bizkarmuina eta nerbioak? Ba ektodermotik, bizkarrean dauden eta hezurren barruan sartzen diren zelula batzuetatik. Urrats kritikoa da bizkarra ondo ez ixtea gerta daitekeelako. Amak azido folikoa hartzeak arrisku hori saihesten lagundu dezake. Zelulen mugimenduari jarraitzeko fluoreszentzia teknika erabiltzen da. DNA editatu egiten da proteina batzuetan argi ultramorearekin distira egiten duten molekulak itsasteko. Gainera, hazten garenean izango ez ditugun bi zaku daude. Amniotikoa, likidoz betea, fetua babesteko, eta bitelinoa, arrautza gorringoa bezalakoa, embrioia elikatzeko mantenugaiak dituena. Kontzeptu liluragarri bat ere badago, asimetriaren formazioa. Nola dakite zelulek noiz eta non osatu burua eta hankak? Ezkerraldea eta eskuinaldea, bularra eta bizkarra? Eta hori guztia osatzen ari diren haurtxoa ikusi gabe, beraien artean hitz egin gabe? Presio edo seinale kimikoak neurtuz egiten dute. Zelulek ez dute entzuten, baina molekulen kontzentrazioak neurtzen dituzte. Zenbat eta hurbilago egon seinaleztapen gelaxka batetik, orduan eta seinale gehiago jasotzen dituzte. Ezker eta eskuinarentzat oso metodo bitxia dago. Zientzialariak konturatu ziren gorputzaren bi aldeak ispilu eran dituzten pazienteek biriketako infekzio ugari eta antzutasun arazoak zituztela. Birikak zeluletako zilioek garbitzen dituzte eta espermatozoideek flageloak dituzte mugitzeko. Barrutik biek molekula berdinak dituzte eta gu osatzeko prozesuan ere antzeko zelula batzuek seinaleak gorputzaren ezkerralderantz mugitzen dituzte. Gainera, zelulek denboraren joana sentitu dezakete kate erreakzioen bidez, mesodermoko zelulek ziklo horien erritmoa jarraituko dute somitoak osatuz. Somitoen goiko aldea muskulo bihurtuko da eta behekoa hezur. Eta mota zehatz bat eratzea izango da aktibo zeuden geneen araberakoa, edo zelula seinalizatzaileak dauden distantziaren araberakoa. Hezurrak egon baino lehen kartilagoa dago, Eta denborarekin zelula batzuk inguruan kaltzio fosfatoa egiten jarraitzen dute, dena hezur bihurtuz. Hezurrak mugitzen dituzten muskuluen zelulak txikiak dira hasieran, baina gero fusionatu eta elkartu egiten dira. Beste zelula batzuk zuzenean muskulu bihurtzen dira, behar den tokian. Osatu ahala, haurtxoa zentzumenak erabiltzen hasten da. Amaren ahotsa ezagutzen du edo atzamarra zurrupatzen du. Eraikitzeaz eta ugaltzeaz gain, zelula batzuk sakrifikatu egiten dira gure gorputzaren zatiak zizelkatzeko. Hala nola, hatzen arteko tartea edo digestio aparatuko eta bihotzeko hodien hutsuneak. Eta mekanismo horiekin eta beste askorekin, zelula batetik ume bat izatera pasatzen gara. Prozesuak zenbat eta gehiago ulertu, gertuago gaude organoak ekoiztetik, ehunak birsortzetik edo gaixotasunak prebenitzetik, baina baita giza ezaugarriak aldatzetik ere. Jakingo dugu botere hau erantzukizunez erabiltzen? Espero dugu gustatu izana eta beti ikasten jarraitzea. Oso balorazio positiboa, ez? Batik bat, bueno, bideo irabazleen artean oso gai ezberdinak jorratu dira, baina nik zerbait azpimarratzekotan esango nuke, bideo hauek egiteko orduan erabili dituzten baliabidek eta estilok, oso ezberdinak izan diela, eta oso sormen handiko bideoak jaso ditugu, eta batiz bat, irabazleen arteko bideo hauek. Bideo pila bat jaso ditugu eta jendearen gogoa eta ilusioa ikusita, eta aurtengoa, urte hurren borobila 15garrena izan da, ja, datorren urteari begira. Zientziak eta ikerketak sormena ezinbesteko dute. On zientziari esker, sortzaile horietako batzuen lanaz gozatu ahal izan dugu, eta sari banaketa ekitaldian egileak ere ezagutu ditugu. Zorionak guztiei! Lehiaketa bat itxiz eta beste bat abian dela gogora ekarriz bukatuko dugu gaurko saioa. Dagoeneko zabalik dago Café Elhuyar sarietara lanak bidaltzeko epea. Aurtengo leloa hauxe da, begi berriz kontatzeko eta kategoriak berriz honakoak. Zientzia kazetaritza, dibulgazio artikuluak, lehen sektoreko lanik onena eta aurten berrikuntza gisa argazkilaritza zientifikoa ere sarituko da. Lanak aurkezteko epea uztailaren 1 arte egongo da zabalik, eta informazio gehiago eskuratzeko eta lanak bidaltzeko tokia webgune hau da, kafeluiarsariak.elhuyar.eus. Zuen begirada berriak saria merezi ote duen jakin nahi baduzue, animatu eta parte hartu. Datorren astera arte, agur!